zuri faktura bat iriste zaizu, eta ez zaude ados faktura horrekin, esaten zu, ez dut ordainduko, bale, ondo dago ez ordaindu nahi izatea, ez bali mazaude ados faktura horrekin, baina horren aurrean zerbait egin behar dezu. Ez da nahikoa esatea, edo ezer ez esatea, direktamente esatea. Bale, ez dut ordainduko, eta listo. Ez, horren aurrean, zuk zerbait esan behar dezu, ze bestela fitxategi hauetan sartzeak ditun ondorioak, gaina zu ados ez zauden faktura batekin, ez dakit hor balantza baten jarri beharko dezu, ze gero, jende asertu egiten da, bertan sartzen dutelako, ez? Eta bestea izango zen, zuri karta bat edo burofax bat iristen balin bazaizu faktura bat erreklamatuz, aztertzea ea benetan zor hori zurea dan edo ez, eta horren aurren erantzun bat ematea. Zerbait esatea behintzat, ze gero ja behin hor sartu zaituztenean kejatzea, edo pasatzen uztea urteak faktura bat, gero sartze balin bazaituzte, igual burugorkeragatik ez balin badezu ordaindu badakizu horrek ze ondorio eduki ditzazken, ez? Eta esaten dut beti ez, normalean gaina egiten du jendeak ez dauka errurik, baina beste batzutan, responsabilidadea bakoitzak berea har dezala.